30 urte hauetan Oarsoaldea garapen agentziak egindakoa laburbiltzea ez da lan erresa. 1993 urtean, Errenteria, Lezo, Oiartzun eta Pasaiako udalek agentzia sortzea erabaki zuten. Testuinguru oso berezian sortu zen Oarsoaldea elkartea, krisi sakona zegoen, langabezi tasa izugarri altua zegoen eta eskualdeko enpresak edo desagertzen ari ziren edo eskualdetik kanpora joateko asmotan. Gauzak horrela, nik nabarmenduko nuken lehenengo gauza da Oarsoaldea adostasunean oinarritutako udalen arteko elkarlanerako eremua dela. Estrategiak, proiektuak eta amankomuneko zerbitzuak partekatzeko lan esparrua. Hasiera batetik Oarsoaldearen helburu nagusienetarikoa izan behar zuela eskualdea ahanzturatik atera eta beste erakundeen politiken erreferentzia bihurtu behar genuela. Horrela, besteak beste urban proiektu europarra, Pasaiako badia biziberritzeko erakunden arteko planak eta oraindik indarrean dagoen berpiztu plana lortu genituen. Gure ekimenak udal zerbitzu eta eragile nagusiekin elkarlanean martxan jartzen saiatu behar genuen. Horren ondorioz, gure gobernantza eredua urteetan zehar aldatu eta aberasten joan gara. Batzorde eta lan mahai ugari sortuz edota parte hartuz. Enpresa, ekintzailetza, industria, enplegua, inklusioa, turismoa, energia, mugikortasuna, taxi, euskara, eskualdeari begirakoak, eta lurralde mailan ere, Gipuzkoako Foru Aldundia eta gainontzeko eskualdeekin batera. Urte mordoxka daramazkit Oarsoaldean lanean. Naiz eta enplegu sailaren hastapenetan ez nintzen lanean oraindik. Jakin badakit, garapen agentzia sortu zenean, lehen zerbitzuak lan bila dabiltzan pertsonei laguntzeko eta enpresentzat sortuak izan zirela. Nire aurretik egon ziren zuzendarian aipamenak egin nahiko nituzke, Borja eta Ana hain zuzen ere. Beren lan bikainak gaur egun sortua dugun enplegu sailaren egitura eta zerbitzuen garapena ahalbideratu zutenak. Urteetan, langabetuak laguntzeko sistema eredu integral bat sortu genuen. Udaletako gizarte zerbitzuekin eta enplegu arloan dabiltzan beste eragileekin lan egitura definituz. 2000 urtetik aurrera, udaletako gizarte zerbitzuek eta Oarsoaldeako enplegu zerbitzuak elkarrekin lan egiteko dispositibo berritzailea abian jarri genuen. Eta honekin, eskualdeko enplegu programa ugari martxan jarri ziren hurrengo urteetan. Kolektibo bakoitzaren beharretara egokitutako programa zehatzak. Oro har, 30 urte hauetan, 73.455 pertsona hartatu ditugu enplegu zerbitzutik. Eta kasu guztietan, pertsona horiek laguntzeko gure esku zegoen guztia egin dugula esango nuke. Azken urteetako lan esanguratsuena, eskualdeko inklusio sarearen osaketa izan da. Honi esker, elkarlaneko proiektuak garatu ahal izan ditugu. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera, enplegu eta inklusio alorrean gobernantza eredu berri bat martxan jarri ahal izan dugu. Azken 2 urteetan, buru belarri lanean aritu garen gizarteratzeko eta laneratzeko poloa ere aipatuko nuke. Azalduriko ibilbide honen ondorioz, eta gaur egun enplegu saila osatzen dugun lankideon profesionaltasun eta inplikazio hori esker, etorkizuna baikor begiratzeko moduan gaudela esango nuke. Azken 30 urte hauetan garapen agentzian hainbat arloetatik igaro naiz. Egun eskualdeko ekonomia eta lurralde garapenerako estrategia saileko zuzendari gisa, enpresa, autonomo, ekintzailei, beraien lehiakortasuna hobetzeko bideak eta bide berriak aztertzen egiten dut lan nire lan taldeko kideekin batera. Ekintzailentzako zerbitzua hasi ginen garatzen, ekintzailei arreta emanez eta enpresak sortzen lagunduz.
enpresa berrien zentroa ireki genuen ekintzaileentzat. Enpresa ugari sortu dira bertan, eta asko izan dira bertatik igaro direnak. Une polita eta aberatsgarria izan zen, ekintzaileak aktibatzeko eskualdean TPA egitasmoa abian jarri genuenean. Aldi honetan pentsatzen dudanean, bide honetan galtzen joan garen adiskidez ere oroitzen naiz. Ana Alzelairekin adibidez hasi nintzen esperientzia hori. Ezin izan zuen abentura hau burutu. Garai konplikatuak ziren, 2009ko finantza krisiaren ondorioak sufritzen. Herrilab izeneko ekintzaileen komunitatea ere sortu genuen. Errenteriako torrekua eraikinean ere inkubategi ederra sortu dugu denon artean. Ekintzailei baliabideak eskainiz eta beraien bidea lagunduz. Artisau auzoa Errenteriako udalaren egitasmoan ere. Enpresekin ere lanean hasi nintzenean, eskualdeko enpresen lehiakortasuna hobetzera eta sareak sortzera bideratu genitun gure esfortzuak. Hasiera batean gaizki pasatzen ari ziren enpresa txikiei laguntza emateko programak bideratzen genitun. Covidak ekarritako ondorioi aurre egiteko eta enpresei laguntzeko sortu genuen Covid dispositiboa nabarmenduko nuke. Hurrengo urtea erresistentzia eta berraktibazio urtea izan zen. Suspertuz foroa sortu genuen. Eskualdeko industria eremuari lotutako enpresen eta eragileen lantaldea. Suspertuz eta talka bulegoa programak ere abian jarri genitun. Autonomoi eta enpresa txikiei laguntzeko zerbitzua. Baina indar gehien aurreko urtean egiteko aukera izan genuen berpiztu funtsei esker. Bultzada ederra eman diogu eskualdeari. Oarsoaldean hasi nintzenean, hasierako urratsa energia planak eta energiarekin lotutako ekimenak garatzea izan zen. Esaterako, udaletan energia kudeatzeko sistemak ezartzea sustatu genuen. Eskualdeko ikastetxeetan ere ekipo energetikoak abian jarri ziren, 50-50 proiektuaren bitartez. Kontsumoa hobetzeko jarduerak eta ekintzak jorratu dira. Talde horietan proposaturiko hobekuntza ekintzek aurrekontuetan aurrezpenak ekarri dituzte. Herritarrei dagokionez, Oarsoaldeko energia bulegoa abian jarri genuen 2021 urtean, Foru Aldundiaren laguntzaren bidez. Energiaren inguruko zalantzak argitzeko doako zerbitzua. Bestalde, aholkularitza pertsonalizatua eta prestakuntza saioak ere eskaini dira. Etxebizitzetan birgaitzeak egiteko dirulaguntzen izapidetzean ere lanean aritu gara gogor. Eskualdeko birgaitze zerbitzua 1997 urtean abian jarri zen. Eta urtez urte, zerbitzua garatzen eta egitura sendo bat eta lan egiteko modu sistematizatu bat sortzen joan gara. Horrek ahalbidetu du aurreko urtean etxebizitzen eraginkortasun energetikoa hobetzeko birgaitzeak diruz laguntzeko Eusko Jaurlaritzaren eskutik Next dirulaguntzak kudeatzeko birgaitze bulego berria abian jartzea. Era berean, Pasaiako Andonaegiko birgaitze bulegoa eta Errenteriako Beraunauzoko birgaitze bulegoa ere abian jarri ditugu. Azkenik aipatu, Eskor proiektua. Aldaketa klimatikoari aurre egiteko 2021an martxan jarri genuen Europako proiektua. Bertan, gure eskualdean aldaketa klimatikoak eragindako ondorioak aztertzen dira. Hauei aurre egiteko ezarri daitezken naturan oinarritutako soluzioak lantzen dira. Lau udalek eskualdeko euskara batzordea sortu zuteneko 1997 urtea eta euskara batzordea garapen agentzian txertatu zeneko 1989 urtea urrun xamar ikusten dira. Euskararen ezagutza eta erabilera handitzeko helburuarekin sortu ginen. Berehala,
indarrak erabilera sustatzean jarri genituen nagusiki. Jendartean eragitea da gure egiteko nagusia. Familietan eragiteko egitasmoekin hasi ginen. Merkataritzan eta ostalaritzan euskara sustatzeko planekin. Eta segidan etorri ziren eskola kirola euskalduntzeko plana aurrena eta profesionalizatzekoa geroxeago. Kuadrilategi egitasmoa, lan mundu euskalduntzeko ola plana, euskara ikasleak alduntzeko ekintzak eta etorri berriak euskarara erakartzeko sentiberatze lanketak. Eskualdeko guneen bidez sortu, landu eta koordinaturiko programak herrietan gauzatzen dira. Esan gabe doa, egitasmo horiek guztiek urteak igaro ahala, bilakaera eta garapena izan dutela. Azken urteotan, aliantzen eta elkarlanerako aukeren bila eta horiek sustatu nahian ari gara. Eskualdeko enpresetan euskara sustatzen hasteak, etxe barnean euskara normalizatzeko urratsak egiteko beharra agerian utzi zuen, eta 2005ean ekin genion Garapen Agentziaren hizkuntza politikako irizpideak adosteari. 2008an Euskara Plana onartu zuen Administrazio Kontseiluak eta 2010ean hizkuntza eskakizunen plana onartu zuen. Geroztik, urrats handiak egin ditugu euskararen ezagutzari eta batez ere erabilerari dagokienez. 2015ean zilarrezko bikain ziurtagiria eskuratu zuen Garapen Agentziak, 2018an urrezkoa eta 2021ean goren mailakoa. Oarsoaldeak 30 urte egin ditu, eta Kontsumo Bulegoak 28 agentzian daunetik. Denboa azkar pasatzen da. Urteotan denetik jaso deu, eta denei laguntzen saiatu gea, aldeun neurrin bintzat. Jende askok pentsatzen du gure lan nagusia erreklamazioak tramitatzea dela, baina hori ez da horrela. Informazioa ematea, herritarrak kontsumoko kontutan ezitzea da gure lan importanteena. Beren eskubidek zein dien eta nola jokatu behar duten jakin dezaten. Eta horretan saiatzen gea. Arazoak eduki aurretik kontutan hartu beharreko gauzak jakinarazten, aholkuak zabaltzen, atzematen diteun iruzurrei buruz berri ematen. Gai asko sartzen dira kontsumoko zakun, baina arazo gehien sortzen dituna telekomunikazio sektorea da, eta energia sektorea ere ez da oso atzin gelditzen. Askotan galdetzen digute ea erreklamatzea merezi duen. Guk gauza bea esaten diegu beti. Erreklamatzen badezu, ez dakigu zer gertatuko den. Baliteke arazoa konpontzea, edo ez. Erreklamatzen ez baduzu aldiz, seguru dakigu zer gertatuko den. Emaitza bakarra dau, ez dezula ezer lortuko. Datu bat, joan den urtean tramitatu genituen erreklamazioen 75% konpondu ziren. Asi eske anima zaitezte. Eskualdean turismo sektorea sortu eta indartzeko lehen lanak 1987 urtean hasi ziren. Orduan turismoa ez zegoen bate garatua gure eskualdean, apenas zeuden ostatu gutxi batzuk eta baliabide bisitagarri bakarra. Ni 2004 urtean hasi nintzen Oarsoaldean lanean, turismo bulegoan zehazki, Larraitz Eizagirre zen turismo saileko arduraduna. Gero Eider Calderonek hartu zuen gidaritza, duela pare bat urte arte. Urte hauetan guztietan lan asko eginda enpresa eta zerbitzu berriak sortzen, baita eskualdearen sustapen turistikoan ere. Horrela, sektore turistikoa asko hazi da. Beti ere, gure identitatean oinarritutako baliabideak, ekitaldiak eta esperientziak bisitariei helaraztea da gure iparra. Bisitari kopurua ere hazten joan da urtez urte. Eskualdean ditugun 5 informazio bulegoetan, informazioa eta laguntza eskaintzen diegun bisitari guzti horiei ahalik eta zerbitzu hoberena emateko egiten dan lana. Sektore pribatuarekin ere lan garrantzitsua egin da. Enpresen kalitatea, lehiakortasuna eta digitalizazioa hobetzeko programa ezberdinak. Gaur egun Euskadiko turismoaren kode etikoa daukagu martxan eskualdeko hainbat enpresekin, turismo eredu arduratsua eta jasangarria lantzen dugularik. Hau guztia ezingo genuke guk bakarrik egin, urtez urte, erakunde eta eragile ezberdinekin elkarlanean aritu gara. Eta horretarako sortu ditugu foro ezberdinak.
turismo maila esaterako, erakunde publiko eta eragile pribatuen ordezkariekin osatua, eta baita maila azpisektorialak ere, museoen maila adibidez. Bertan, eskualdeko museo guztien artean elkarlanean ekimen bateratuak antolatzen ditugu. Eta ibilbide honetan, ezinbestekoa izan da eskualdeko udalen elkarlana. Era berean ere, bide lagun izan ditugu Foru Aldundiko eta Eusko Jaurlaritzako turismo sailak. Eta hemendik aurrera zer? Gure helburua betetzeko lanean jarraituko dugu. Oarsoaldea lehentasunezko eta kalitatezko helmuga izatea. Gure identitate kulturalean eta gure enpresan lehiakortasunean oinarrituz, eta enplegua eta aberastasuna modu orekatuan sortuko duen turismo jasangarriaren eredu baten bitartez. Azken urteotan, pandemia eta hainbat krisien aurrean, Oarsoaldeako udalen erantzuna politika publikoak indartzearena izan da. Eta nabarmentzekoa izan da ere beste erakundetatik etorritako laguntza. Garapen agentziari dagokionez, asmatu dugu eragile kaltetuenei babesten, batez ere enpleguari esparruan, bazterketa arrisku duten kolektiboei lagunduz, eta eskualdeko enpresa txikiei laguntza berezia emanez. Dena dela, krisialdi hauek gure ekonomia sistemak dituen egiturazko desoreka eta gabeziak utzi ditu agerian. Erronka berriei aurre egin beharko diegu datozen urteotan zalantzarik gabe. Ziur nago Oarsoaldea garapen agentziak tresna eraginkorra izaten jarraituko duela. Batetik 30 urte hauetan zehar oinarri sendoak eraiki ditugulako, eta bestetik egoera berriei egokitzeko malgutasuna erakutsi dugulako momentu orotan. Esker mila ibilbide hau posible egin duzuen guztioi. Duberritik zorionak eta mila esker. Desde Noski, Zorionak Oarsoaldea! Kerrenteriko oso zarrazakeritik, zorionak Oarsoaldea agentziari. Zorionak Oarsoaldea, eskerrik asko. Mila esker Oarsoaldea, 30 urte. Astiren partetik zorionak eta besarkada handi bat. Zorionak Oarsoaldea zuen 30. urteurrenagatik. Eskerrik asko. Y que siga cumpliendo estos 30 más, ayudando a toda la gente que quiere emprender. Zorionak 30 urtetan egindako lanengatik eta espero dugu beste 30 urtetan kolaboratzen jarraitzea. Zorionak. Zorionak lantalde guztiari eta elkarlanean jarraitu dezagun. Jorretutako bideagatik eskerrik asko eta zorionak. Jarraitu egun elkarlanean, beste 30 urtez. Gracias por esta ayuda tan importante a lo largo de todos estos años. Eskerrik asko. Bultzatzen duzuen sare sozialagatik, egia esan elkarlanean aritzeko aukera polita ematen dut. Eskerrik asko Oarsoaldea. Sois un equipo excelente y esperamos seguir colaborando. Zorionak. Agradeceros la labor que habéis hecho durante todo este tiempo eta zorionak, a por otros 30. Eskualdeko kirol ordezkarien partez, zorionak. Eta ez aztu, egunero ordubetez kirolekin, eskertuko zuen. Segi horrela beste 30 urte, komarkako enpresei laguntzen. Mila esker. Jarraitu dezagun bidea egiten. Zorionak. Zorionak. Bejon deizula eta beste hainbesteroeten itzazuela. Zorionak Oarsoaldea! Asko Oarsoaldea eta zorionak. Oarsoaldeko Euskara Batzordeari esker, bakarka ingo ez genituzkenak eta ingo ditugu. Euskarak Oarsoaldea indartzen du, Oarsoaldeak Euskara indartzen du. Zorionak Oarsoaldea zuen 30. urte mugarengatik. 30 urte zonaldea sustatzeagatik. Eutsi goiari! Zorionak oinarriren partez. Eta aurrerantzean ere urte askotan elkarlanean aritu gaitezen. Topa!